Arratsaldeon eta ongi etorriak Bilbo Zaharra Forunera. Ondo dakizuen bezala, Otxo Peitxeren jardunaldietan gaude, datorren ekainean, Arriagan, klasiko hori irakurriko dugulako. Gaur, liburuaz hitz egiteko, Itxaro Borda eta Juan García. Itxaro Bordari buruz, ez dut esango, aspaldian asko dabilelako hemendik, eta gainera gu ja klasiko bihurtu dugu. Beraz, bakarrik esan, gonbidatzeko motiboen artean, bere obraz aparte hitz egin behar izan duenean inoren liburu ez, oso gauza bereziak kontatu izan ditugu. Gogoan daukat, Oien Arteren poemak, adibidez, edo Arri eta Herri, Aristirena, edo iaz bertan hemen Kresalari buruz kontatu zenituena, ez? Eta beti oso ikuspuntu berritzailearekin. Juan Garciari buruz, berriz, uste dute jardunaldietan badalkala motiboarentzat ikuspuntu berezia agertzeko neurri handi batean, orain 25 urte, idazte prozesua jarraitzeko aukera izan zuelako. Angel Ertxundik berak aitortu du publikoki behin baino gehiagotan, garai hartan eta liburua idazten ari zenean, eta talde bat biltzen zirela eta elkarren artean asko hitz egiten zutela, eta aitortu du behin baino gehiagotan Juanen aholkuei, edo Juanen aholkuak oso aintzat hartzen zituela Otxo Peitxe idazten zuen bitartean. Eta adibide bezala baita ere, hemen liburu zaharrean solapan eta liburu berrian atzeko zeria pasatu dute, esaten du lehenengo esaldian gauza kurioso bat eta da erdiaroan gaude. Liburuan inun esaten ez dan gauzia, inun esaten, baina Andoainen egin zuten aurkezpenean deklaratu zan, Juanek ipini zuela hori. Eta, nik beti eukidu susmoa ez bakarrik esaldi hori, baizik eta parrafo osoa berana ez soteran. Normalean hori editoreak idatzi behar izaten du, edo askotan idazlei basatzen diete ardura hori idazteko hemen solapan esaten dana. Baina nik beti eukidu susmoa ez sote zuan Juan Garciak idatzi. Hor utziko dugu, segurazki ez dugu jakingo, gaur ere ez dugu jakingo hori, baina, ekin dezagun lehenengo Itxaro. Hon, eta esker gobitaturik, beti plazer bat da Bilborat etortzea, eta zuen guzikin momentu muso bat pasatzea, klasikoen bizkar. Horten ere, irakurriko da, beraz, liburu gotor bat, liburu mardula, eta nuzten bezala, gaur egun bat hori alde, eta jende askok liburu horren zatien edo berpausen edo frasen irakurtzeko plazera ukanen du, berriz ere, datorren ekainan Bilbo Zaharra euskaltegiari esker. Otxo Peitxe novela hau, beraz, duela 25 urte atera zen, hori irrikatzen dugu, eta atera zen, ondo antzuela, biharko klasiko agerpen hori, kualifikatibo hori. Jadanik atera zen, bezain laster, klasikoa bilakatua zen. Edo idazten, handu Lertxundi idazten ari zen bitartean ere, jadanik klasikoa zen. Irakurtzen bari maduzue, behar bada ikusiko zuen zergatik deitzen aldugun klasikoa, behenik orokorrean, erdi, aro, berantiar,
neurri eta ezaugarririk gabeko batean idatzia delako, betikotasun batean, baditu ezaugarri batzu, baina ez da zehazten eta bestetik Euskara ere egiazki klasiko bada. Bene ustez, Euskararen baliabide guziak sartu dituelako idazleak nobelagunen idazteko. Eta hor ikusten dugu, Euskara zein aberatsa den, baliabidez, zein aberatsa den euskalkietan batuaren aberasteko. Bizia zaina eta odola eman dio idazlearen Euskarari liburu honetan garatzeko. Eta egan behar dugu, liburu hau irakurtzen dugularik, bi gauza direla, bi sentimendu dira, lehenik garaiari dagokionez eta hizkuntzari dagokionez biher, ahotz egiten zaigu pixka bat, eta denbora berean, etxean bezala senditzen dira. Zergatik senditzen dira etxean bezala, eta erdiaroko novela horiek irakurri ditugu gure hau denboran, eta zuek eta nik ere, ez ditugu behar bada berak irakurri, baina beti bazen gaztelu bat, errege gaizto bat, printze simpatiko bat, amodezko historio bat, borrokak, izuritea, biztan dena, pandemia handiak, sufrikarioak, eta beraz pixka bat gure buruetan, gure inkontzientean bezala ditugu elementu horiek. Eta gero, ahotz, gaurko mendean, eta hamarreko hamarkada horretan horako novela bat ateratzea, pixka bat zen sumendi bat bezala, orduan idazten zena Euskaraz, Euskal Literaturan ez zen bat ere, giro horretan kokatzen. Alderantziz, denbora horretakoak dira, gizona bere bakardadean, oabakoak, Saren Endiaren zonbait gauza, Zezan Bitoriaren novela garantzitsu horiek, eta beraz, erdiadotik biziki urrun zen Euskal Literatura denbora haietan. Erdiaro edo errenazimentu junta horretako giro hori. Otso Petxe novela honetan, bada gauza bat, irakurtzen delarik, eta ezpada kasurik egiten, ez dugu emazterik ikusten. Ez bagira fokalizatzen tekstoan, eta ez dugu kasu egiten. Gizonak, emazteak, denak halko jende magma batean dira, gehienetan bada buruzagia bada, erregea, katedraliko apez nausia, gero talde bakotxak badu bere buruzagia, eta beste gainerako jendeak nahas dira, eta denak segur aski Mikelateko hierako sahaski hartan, denak suntsituak izanen dira generoari kasurik egin gabe. Baina, beste irakurketa bat ere egiten da, behar bada ez da irakurketarik nagusiena, badira beste batzuk posible direnak. Atentzioa, emazte pertsonaien gan emanez. Eta hor, ikusten da emazte pertsonai horiek, badutela funtzione bat, ez dira lehen mailako pertsonaiak, nahiz, eta nahi irakurleak lehen mailakoan bilakatzen aldituen. Dira beti, edo Otso Petxeren, edo errondalen, edo beste pertsonai bat zuentzat, hiru gogola dituzte, dira maitatzaile, laguntzaile, eta askotan dira, ene gustuko, beste interpretazioak ere izaten da, dira novelan sortzen diren botere, kordeka batzuen, kordoka batzuen askatzeko baliabide dira. Bistan dena, emazteak ez dira pertsonaia nagusi hori errandu jadanik. Baina hor dira, eta emazten artean, gizonen artean bezala, badalako hierarkia bat. Eta hierarkia horren arabera presentatuko dizkizuet hiru pertsonaia hori, badira beste zonbait ere, baina hiru nagusi dira ene gustuko. Eta hitz emaiten dauzuet, datorren urteko liburuan,
aplikatuko dena hemen diren, aurten egin diren mintzaldi horiekin. Hemen dut teksto labur bat, bera gehiago sakonduko dudala. Zenta uste dut merezi duela liburu hortan sakontzea, tematikak hartuz, pixka bat, ez dakit nik, Game of Thrones edo olako liburu Millennium edo olako liburu sail mitikoetan egiten den bezala, hartzen dira tematikak eta horietan sakontzen dira, eta badira fan-klubak eta fan-zorien artean, irakurtzailean artean, badira pataskak, dezagun, hemen pataska bat sortzen aldugu, nik erdi aroa errandut, baina honek beste ideia bat emaiten aldu. Eta Otxopetxek emaiten dauku posibilitate hori literaturaren aitzakian, literaturarekin jolasteko, literaturak dituen elementu ezberdinekin jolasteko. Eta beraz, ene gaurko jolasa, proposamena da, hiru emazte pertsonai baztertzea eta horien gainean, edo horien azpian, etxeparek zion bezala, solas egitea. Hiru beraz ditut, hau da, bada gehiago ere, baina hiru baztertzen ditut. Lehenik badut biztan dena Gracibel. Bigarrenik atzen badut Jonane. Eta hirugarrenik hor dugu Marider. Eta da nahi batu ditut horien ezaugarriak laburki, eta teksto zati batzu ere irakurriko ditut. Enezat erresa dena, zenta Otxopetxen dagoen euskara mota iparraldeko batentzat, neurri batean, etxean bezalako baita. Lehen pertsonaia, beraz Gracibel dugu, eta Gracibel, uste dut, emazte pertsonaietan, nola egan, zurupi soziala egiten balin badugu, goi mailan dela. Zenta Gracibel hori, Petxeren, arrebaren alaba da. Umezurtz gelditu izan dena. Segitzen duzua? Eta bere burua, Otxopetxek nola aipatzen duen, Gracibel bere ondorat etorri izan. Umezurtz gaixoa. Inesak ere nire arreba bakarrak laster egin zuen Gracibel umezurtz. Mugarre ehortzi eta handik pare bat astera ahotik odola botaka hasi zen. Galenoek odolezko botalagia, bolageriari egotzi bazioten ere, senagaren eusketa eguneko haize gotzak eta barne moinetako gutsak ospeldu zizkioten nire arrebari zainak eta lehortu birikak. Arreba ere hila, hiloba Gracibel nuen, mugarre zenduaren aurrean emandako hitzaren lekuko bakar. Neu nintzaion haide bakar, eta ezin utziko nuen garrotzen esku. Hala, horre bada, malur askoren ondorioz Gracibel Otxopetxeren etxerat bihurtzen. Eta hor, sortuko darako harreman bat, harreman erotiko bat, Otxo eta bere hilobaren artean. Eta Petxe, ordura arte, Petxe baizik etzen, eta horren hasi zen, Otxopetxe izen huetia eramaten. Anartean, Petxe soil nintzena, Otxopetxe bihurtu ninduen jendearen listoak. Bali dudike ez ninduela hak haserrarezi behar, Gracibelek ere hala deitzen baitzidan, baina jendeak bere hala ikusizion, Otxoaren judelkeria Otxo samurari. Iloba zulo batek osaba bihozbera izendatzeko zerabila deirari. Hor, dugu ere, denbora berean, Gracibelen aitzakian, nobelaren tituluaren esplikazio. Nola baden alako panikotasun bat Otxo eta Otxoren arte. Berazo, ikusten duguna da, errandutan bezala,
halako harreman bat, Otxo eta hilobaren arteko harreman intzestuala, orain hala dituko ginuke. Eta behar bada denbora haietan etzen bat ere intzestuala, normala zen. Horritzen balin bagira Greziaren denboran edukazioaren egiteko horako harremanak bazirela, edo pedofilia, edo orain gaitzesten ditugunak. Eta zorionez, kondenatzen badira, baina denbora haietan pentsatzen alda, gauzak ezberdinak zirela. Eta nobela guntan, Otxo horren eta hilobaren arteko harreman erotiko horien momentua da, nolabait momenturik goxoena edo distiratsuena. Eta Otxo betxe aurkitzen delarik desteratua, alde guzietarik izatua, faltsuki lortu duen gaztelu hortan bere kontzientziarekin buruz buru ari delarik, orte matzen, ahotza etortzen zaiolarik, gaziberekin pasatu dituen momentuak gogoratzen ditu, samurtasun handiko momentu batzu bezala, eta ere, liburuaren azken eraino eramaiten du damu hori. Zenta, ies egin beharrean aurkitu zen izuria urbiltzen ari zelako, baina Grazibelek ez zuen hortu izuriari ies egitea, beraz hiltzen. Eta hiltze horren damoa eramaiten du azken hori aldetara ino Otxo betxek. Sobera luzatu gabe, bi erren pertsonaiera batuko dut, eta hori da Jonane. Eta Jonane beste, Otxo betxe nobela ondako beste pertsonaia garrantzitsu batekin ere lotzen da, hau da Errondalekin. Eta Errondal ikusten dugu dela artista bat. Eta artista hori, emazte bat, nola egan, biluzik, eskandala baitzen orduan, tindatu duelakoan, aurkitzen da preso, erregeren eta buiakoek eta elizako arduradunek sartzen dute preso eta bere maitalearekin. Eta maitaleetarik bat du Jonane da. Jonane deitzen da. Eta Jonane beste mundu batetakoa da. Jonane estoldetako pertsonaia horretai bat da. Estoldak ere badira. Beraz, edan nahi du, aipatu dugu gizonen jendartea, erregea, Eliza eta matxinoa. Zerbait badute aldarrikatzeko, zerbait badute alde borrokatzeko, eta emazten artean ere badarako beste hierarkia bat. Grazibel, gainean, gero Maribel, ikusiko duguna gero Boame, eta ene urtez bere berean nik jarriko nuke Jonane, estoldetan bizi dena, eta behar bada estoldetako jendearen ezaugarrietarik fidatzen bagira, kausitzen ditugu agoten ezaugarriak. Badakigu, Euskal Herrian agotak izan direla jende apal eta apaletxenetan apaletxenetan. Eta bizi izan dira harako getoetan, bai Gorin, bai Arizkunen eta leko hainitzetan. Bohameak baino apalago ziren jende hori. Eta beraz Jonane jende horietak dela iduritzen zain, egingo dutan utako teksto hortan sehekiago agertuko dut hori guzia. Beraz, Jonane horrek laguntzen du Errondal. Eta Errondal da beste pertsonaia bat, Otxo betxean kontzientzia kurruskatzerat etortzen zaiona. Zenta Errondal horrek ere, Otxo betxe ez da antzi behar zela borrelo bat, torturatzaile handi bat, erregearen konfientzia zuena, Elizaren konfientzia ere bai, eta bat batean gauzak gaizkion zitzaizkion eta bere aldian eizatua eta ies egiterat behartua izan zen. Beraz, Errondal etortzen zaio kontuak galdatzerat, eta Errondalek bere harremana, hori ere iduriko destiratsua, Jonarekirako harremana kontatzen dio. Nola Jonanek, tindatzaile hori, lagundu duen ies egiten
gazteluko torturatuen eta leku edo soto zikin hortarik eskabatzen laguntzen duen. Jonanek ere, ez du bukaera ona ukanen. Zeren eta ies eginen du, biztan dena. Baina, Jopetxeren zaldunek berriz harrapatuko dute, torturatuko dute, eta torturapean hilen da. Jonanenen oroimena ere, errondalen espirituan geldituko da, momentu eder bat bezala, grazia momentu bat bezala. Eta errondalek ere bururaino eramanen du emazte hori hiltzerat utzi izanaren damu hori, erru hori. Horrekanen du berak ere bere kontzientziaren galdezkaitzari bezala. Zati batean, eta hain isekatzen bena, ez deniz bat ere... Bref. Ez ditut atzemeiten. Zata edizione zaharra irakurri dut eta edizione berriarekin irainiz. Ez dut denborarik ere. Erraiteko, Jonane hori ere, pertsonaia garantzitsu bat dela, kordoka bat askatzen du. Ez Jopetxerena, baina errondar beste pertsonaia nagusi bat. Hori guztiak aurkituko dira, hirugarren emazte baten egalpean bezala edo gerizapean bezala, hau da Marider. Marider aldiz bohameetarik du. Bohameetarik eta prostituta bat da. Izan da, hori izan da bere lana, eta Jopetxe edo errondali emazteak favorez usten zizkien, favore trup, zerbait nahi zuelarik, holako ekonomia bat bazen, gorputzaren ekonomia bat, seksualen ekonomia bat, horrok ere ezagutzen duguna, zenta izan dira holako garaiak, eta literatura bai frantxez, bai gaztelera, bai inglesez ere, holako harremanak edo jende harremanak irakurri izan ditugu. Beraz hori ere, etzaigu hain arrotz. Beraz, hor, Marider, hor ere, erdian da, buhamen erdian. Eta buhameak izan diren bezala gure sozietatean, erdian izan dira. Eta kito horretzen zireztenez zuen hau denborako buhameetaz, herri biltzen ziren, familia osoak, zazpi haur, ojo, jantja, aita, ama, izeba, amama, ajatja, eta denak. Eta eske ibiltzen ziren, eta eske ibiltzearen trukean eta janari okaitean trukean, eta hemen hori pixka bat agertzen da, zareak egiten zituzten, eta beste herrietako berriak emaiten zituzten, eta batzuetan bitartekari lana ere egiten zuten etxeen artean edo auzoen artean edo herrien artean. Eta hemen Marider lan horren egiten ikusten du. Zenta Mariderrek ditu azkenean errezibituko bere munduan, buhamen munduan, eta hau dira buhame pertsonaia handi batzu. Zinez garantzitsuak direnak novela hortan, Batisto Bera, Riskot, denek dituzte Xuberoko pastoraletako satanen izenak, irakurriko zuen, hor ere badarako etxekotasun bat, askorentzat. Eta Marider horrek hori guztiak neurri batean etxeko ama bezala edo etxekandere bezala kudeatuko ditu. Eta bera da, agian, bizirik, ateratzen den bakarra, historio honetan. Tekusiko duzue, historioa ez dela bukatzen, emazte horiek berriz etorriko dira, Jopetxeren kontzientzia, hotzaren mendekunaia, errondalen kontzientzia ere, eta bere damuak inarrosterat, etengabe, eta hortuko zirezte, nobelako lehen perpausa eta azkena biak berdinak direla. Beraz, novela sekular bat da,
pertsonaia feminino horiek ere neurri batean ere zirkularak dira, zenta pertsonaia maskulinoen buruetan gelditzen dira azken hori alderaino. Errandutan bezala, damu gisa edo nostalgia gisa ere. Gero ez ditugu aurkitzen emazte aktiboak, hori egia da. Emazte horiek, emaztea beti danik Euskal Herrian bere lekuan gelditu da. Jakin du emazteak Euskal Herrian bere lekuan gelditzen. Hori eta konplimendua da, guretzat. Baina gaurko denboran horrek ez du balio. Eta uste dut galdera hori guztiak etortzen direla bururat novela hori irakurtzen dugularik. Eta irakurtzen dugularik justoki emazten rola, emazten lekua, emazten zerregina ikertu nahi dugularik. Eta ene ustez gaur egin dut alako gauza harin eta laster bat, eta ene ustez egiazki merezi du gai hortan txakuntzea. Ikusteko behar bada ere, batzuek egiten baitute novela alegoriko bat dela, eta hamarreko hamarkada hori, zeharki ere, aipatzen ez badu, giro hori sugeritzen duela, ikusteko ere orduko gure jendartea eta novelan ikusten duguna zen horretaraino parekatzen dira. Hala, nik desiatzen duzuet irakurketa on bat eta plazer hartzea irakurtzea. Arratsaldean, eskerrik asko etortzeagatik, gustua ematen duela lako areto bat jendez beterik ikustea eta lako jendez beterik. Oin hurrengo hemen izan nintzen 11 pausori buruz hitzaidan, ez da zenbat urte diran, eta gertatu zitzaidan oin dudan problemaren kontrakoa. Karri nuen ere ohitura da moduan, karri nuen eskaleta moduko bat, zertaz hitzein eta espaitzaik gustatzen irakurtzia. Nahi hau izaten dut, horrela, ez hitz egin eta ateratzen da moduan. Gero gertatzen dena da, liburu atea nahi zutela, eta iriste zaizu, lehen dizen euskan apuntiak, eta hitz egin desunaren transkripzioa. Eta horrek gero inberdezu, idatzi formal eta hori, eta lan handia izaten da. Eta hori gontan, pentsatu dut, hobeto moldatuko nintzala idatzita. Eta, pixka pasatu naiz, da, gero kontuatu naiz gaina denbora gutxi zeola. Beraz, alegina egingo dut, aldutan gehiena biltzeko, eta gero, behar luzexeagoa izangoa, beste kontu bat ere nahi nuen, baina, gaina itxarrok beste 5 minutu zizkit, beraz, iak abitzen den esatea pentsatzen duen guztia. Duela 20 urte pasatxo, Angel Lertxundik itzuen bide guztiz harrigarri bat hartu zuen, ordura arte iten zuen literaturarekin alderaturik, eta oro gerora ingo zuenarekin alderaturik ere. Garbi dago honez, batzutan ez da hainbeste seinalatu, ezaugarri nabarmenena dela fiziozko iragan oso urrun batean kokatuta dagoela novela. Horre berak baldintza batzuk jartzen ditu, batetik, normalean, Lertxundik erabili dituen gaiak gaurkoagoak edo dira. Eta hemen berriz hain urruti, mundua hain urrun dago, nahi eta nahi ez eskatzen du irudimen esango nuke askeago eta pixkat utxetik edo ia utxetik abiatzen den irudimen bat. Beste azkenean gutxi gora bera, bakizue, Lertxundi bera ere kasetaritza meritua da, eta hor bada kontinuum bat, gertatzen dien gauzetatik, beste novela batera pasatu ditezke. Kasu honetan, asmatu indartan. Egia da, utxetik ez dala, azkenean deno daukagu modu eskematiko batean, eta batez modu lauso batean edo, elementu asko egina, irakurri ditu netatik eta filmetatik, eta badugu irudi bat,
erdiaro edo, bintzat, garai, zar, ilun, aiena. Bai, noski, ez? Uste, garbi dagoela. Bueno, bai, nola polemika izaten da, gauzari gatzeta piperra ematen diotenak asuntuari, esan dezadan erdiaroarena, bai, nik jarri nuela, gero, sinetsarazi diate debalde jarri nuela, etzegoen arrastorik, eta hortan egonez, eta oentxu arte, gertatzen dena da berriz irakurri dudala, liburua, eta oso garbi daukadala erdiaroa dala. Edo erdiaroa, edo lehenagokoa. Errenazimentuan ez da, sexu armarik ez dago. Gauza bat bakarrik aipatzea arren. Beraz, erdiaroa da. Bale, bakizu ez gertatzen da, norberak pentsatzen du berak duela okerra, kasu honetan ez, behin gozten. Bueno, orduan, fikzio gintza, nobelagilearen fikzio gintza kasu honetan, gure iruditeriak daukan antzez leku horretan kokatzen da. Ezta, halako imaginarioa alegiazkoa den erdiaro edo zera batean, ezta? Baina, zer gertatzen da, lausotasun horretatik bete behar duela, eman behar diola, benetako mundu, zango nuke, erreal baten itxura. Beraz, hor, justu, nolait esateko eskematikotasun horren kontrako zerbait egin behar du. Egin behar du, nolait esateko, gehiago sinistu behar du alegiazko mundu horretan gaurko kontu batez ariko baitz baino. Bete behar du, guk sinistu behar dugu, eta uste dut irakurri dugun guztiok, garbi ikusten dugula, sartzen gerala, eta irakurtzen ari geranean mundu horrek errealitate bizi-bizia du, oso grafikoa, grafikoa diranean, ez da bakarrik ikusmena, baizik entzunmena eta usaimena eta zerazko, personajeak, ez da. Bueno, liburuan zetorren beste abisu bat bazan giza panpinen lehia. Aipatzen zen, ditxosozko erdiaro horren onduan. Eta ustez ondo datorrela, eta nolabide definitzen duela, liburuaren estiloa edo txatzen duena. Alde batetik, panpinak dira, eta, bueno, gai honek ustez baduela lertxun diren literaturan panpinak, maskarak, komedia dell'arte eta halako gauzat pila bat, halako fikzioaren barruko antzeste eta elementu bat izaten dena. Beraz, alde batetik panpina dira, ginol baten tankerako zera batzuk, baina bestetik dira giza panpinak. Orduan, badago lako naste bat, eta orduan batera dijoa, batetik giza abereon, hori, borroken gordina, naturalismo eta ia momentu batzutan tremendismoz, sexu eszenak ere barne, erotikoak, eta bestetik panpinatasun patetiko xamar bat. Patuak darabiltza, eta, bueno, ematen du borondateak nahiko gutxi jokatzen duela. Bakoitza bere papera du, herriaroko eskema feudal horretan, eta bakoitzak bere paperetik irtetzeko nahiko landu, eta hori da problemaik ondienetako bat, ezta? Panpintasun da pin-pam-pun batean dabiltzala zerek, ezta? Eta, hau errepikatu dingo, astiri badin badukat, baina bi poloien arteko tensioak markatzen du, nire ustez, liburu honen estiloa. Eta horako espresionismo komiko bat, hartu lehike komiki tragiko modura, edo drama grotesko modura. Edozein modutan nahiko markatua da. Eta oso berezia da, alde batetik nolait esateko mundu erreal baten itxura hori du, baina beste era batean grafikoagoa da mundu erreala bera baino. Nahiko nabarmenduta daude, bai personajeak eta bai haien ekintzak eta kontuak. Bueno, lehen esan detana, panpinen kontua eta lehendik ere Kapitan Frakasa urte beretsukoa da, eta han komedia dell'arte
erabiltzen da, komedia arteko beste gilolak dira, azken finean. Baina handa, novela bestelakoa da, beste genero batekoa, pixka novela beltza eta zile beltzetik hartutakoa, eta gero agertzen dira panpinoiek. Hemen uste radikalagoa dela eta zentzu batean modernoagoa eta zailagoa, balentria handiagoa dela, ze azkenian dana hartzen du. Hemen panpinak danak dira. Presentatzen zaiguna alako ginol antzerki moduko bada hasi tabuka. Hori batetik, baina gero bestetik, barruan agertzen diren kezkak eta hori oso gizaki, oso perfilatuak eta definituak dira. Gero, esan beharra dago, eta uste dut hau esateko ere badela, ikusteko gure antzer gertatzen den kritikarekin eta zirkuituarekin, Otopete argitaratu zenean, eta bigarren bueltan baten batek zerbait aipatu du, novelaren literatura balio espezifiko ez oso gutxi idatzi da. Gehiena ematzen da hizkuntza, hori izateko sekulako lana dagoela, eta ekarpena eta hori, eta eraberean abisatuz, ojo, zaila da, eta ez da gizet. Pozgarria da, lehen ere itxar hori entzun niona, etxean bezala sentitzea, eta hor gertatzen dena da, behar duela irakurle bat ez bakarri linguistikoki, baizik kulturalki ere ezautzen dituena, hor bilduta dauden referentziak. Gure romantze zaharrak eta eta hor atzean dagoen guztia, ezta? Orduan, hain zuzen ere, liburuak dakarren gauzak importantela mundu eraikitze hori da, eta gero mundu hori eraikitzeko sistema materialitatik abiatuko da. Bueltatuko gera horretara, baina hori. Hemen nik seinalatu nahi dudana da, ez dakiz zerra ematen dian, ze Angel bera hemen egon da, baina esango luke justu planteamendu horrek behartu zuela lertzuti, inoiz baino gehiago garatzera irudimena. Irudimen hori beste liburuetan baino ikusten da, eta gero gaina nolabait esateko eramaten dut azten da personajea montatzen, berak aitortu duen moduan, izenetik hasita beharroa da. Otopete horren sugerentzietatik, personaje bat, azkenean beste personaje bat berarekin kontra jarrita eta tirabira nahi dana, eta gero horien atzetik dagoen historia montatzen hasten da, historio bakoitzetik adarka zabaltzen da, eta orduan da irudimenaren festa bat, eta behar bada horregatik da hain irekia gero interpretazioetan. Itxarrok ere seinalatu du, eta hori, nahi duelak irakurri dezake alegoria modura edo hori, edo irakurri dezake jolas modura, besterik gabe, eta beraz, mekanismo bada, esango benduke bakarren batek zea puntu negatibo modula esaten duen bezala, personaiek behin hasi ezkero, behin ginolori martxan jarri ezkero, berak hasten duela bizitza eta berak daramala idazlea. Idazlea berak ere ez dakila nola eramango duten. Eta hori uste dut puntu positibo badela, ze horrela iragartzeko modukoa den segida eta espektatiba guztiak nolabait izkin egiten zaie. Eta orduan, ez dakizu nola joango dan, eta ez zaizu inoiz asmatzen, eta hori, ez da? Gero, uste dut, historio orokor horretan, bi personaje nagusiak, Baroneta, Otopete bera, eta Arrotza jartzen direnean, badagoela, hau oso komatxo eta letra etzan guztiarekin, baina Baronetak nahi du ordena jarri. Gauzak argitu, hau zer da, ze izan da, hori kontuan hartuta, bestetik ezabatu nahi duela bere iradana. Baina gauzak garbi nahi ditu. Eta beste Arrotza berriz, kaleidoskopio moduko batean sartzen da, salariagarria, hasien ez duen baten egin beste, baten duen rondalda hori, baina gero hori, maskarien eta zera joko hori eta bar, eta personajea bera bezala, Otopete bera bezala, guere gabiltza hemen zer da, maskara, eta azkenean badago ezer,
Eta hori, baloneta egon diteke, eskatuta berze ote dan arrotza, baina gu ere, haitu daitezke pentsatzen, ote dan ezer. Maskara, eta atzean zer daun, edo baloneta bera ari dan, zera guztia, erreprimitu nahi duen oroitze horretatik ateratzen ote zaizkion bere mamu guztiak, ezta? Eta hori, lehen esan detan hori, hemen esango duke oso garbi ikusten dela hemen, esan dago moduan irudimena nola bere bidea duen personaiak eta gertaerak eta personaiak etorriak direla. Etorriak, ez ekarriak, askotan gertatzen da moduan. Ekarriak izaten dira aurretik mesua daukasunean, beste esatzen da errekau bat, hori ez zerbait olatxatu nahi dezu, eta gero bai, jantzi dezakezu ambigotasunez, eta hori pixkat ezabatu zure oinatzak eta baina berezkoa baldin bada, bantxuzen ere, nola esateko, idazlea bera ere ari baldin bada, hola, aztamuka, zertan dan hori, artefakto horren ambiguotasuna eta polisemia ikaragarria dira, eta uste dut hori ere badela balio nabarmen bat. Alegia, ez da bakarrik ez duela azpimarratzen berez aurretik zeukan mezu bat. Edo ez dagoela, edo ez dago argi, edo behar bat ez dago. Bigarren hori, jartzen balin bagea, estupendoa jartzen balin bagea, esan duke dekonstruzioaren horretan egongo ginakela, postmodernismo absolutuan, eta beraz ez dago, interpretazio bakarri daude, eta ez dago ezer, ez da? Horretan ere pixkan zaientuko nahiz bueltatzen. Eta azkenian, hori bada, azkenian novelan gertatzen dena da, bizitzan gertatzen dena. Zaiatzen zea, zentzua ematen, bagitzen bere erara, edo bere kontu garbitaketa bat egiten du, eta hortan nahi dela erio dator. Azkenean, gero ikusiko dugu hori ere badagoela gure kanta zaharretan ere. Hori bera da denon historia. Hori ez da haintza, jakartu bezala. Ez dela haintza, jakartu hori. Ez badaki. Gero lotuko du. Ongi da, mendekatu nahi du, herriagoaren kontu hori, nazimentoa batuzun horrekoan duen. Eta hemen, eriotza iristen danean, Angelen kultura den babeseren poesia famatu hori dago, etorriko da eriotza eta zure begiak izango ditu. Hemen, badirudi, zure begiak ekarri beharrean, ekarriko duela, zeure nia mamuz bete duten maskara hitza persona esan nahi zuen, guztien irudidatza. Alegia, zentzu batean, ematen du eriotza datorrenean, etortzen zaiona dala, bere bizitza guztian erreprimitu hori beste modu batera. Erreprimitu eta esateetanean ez pentsatu Freuden zera aplikatzen egin izenik guztiz. Orduan, argi itzalak, zuribeltzak eta gero ongia eta gaizkia, alde hortatik ere, moralki ere, lehenengo planoan, gero kontua da bakoitzak, personaje bakoitzak barruan zer duen, bestela onak eta gaiztoak guztiz bere izita daude, ikaragarri markatuta dago hori. Eta orduan, hor nolabait esateko espresionismo zera badakar. Eta gero, espresionismo horrek aitzakia izugarria du erdiaroa izatea. Erdiaroa alegiazko hori, horrekin lotzen dugu, garai horrekin, garai ilun horiekin lotzen dugu gordinkeria eta basakeria eta orduan, uste dut, ez dakit, nolabait esateko sinergia bat, moderno hori erabilita, gertatzen dela, zea espresionista horren eta gero garai horren berezko, nolabait esateko guretzako, ez du ezautzen dugu kategoria polarizatuta. Eta hain zuzen ere, beste ezaguarri bat esango nuke dela, horrekin oso lotua, sentimentuen partez, eta hori esateateko nik gogo ondian neukan itxaroena entzuteko, sentimentuen partez grinak, alde hortatik ere hori oso markatua da. Sentimentu hor aurkitzen nahiko zaila da. Perspektiba kantik berarengatik ere bai, behar bada. Sentimentu simple batzuk, bai. Otopetek
nahi luke ezabatu, bere iragan guztia astu nahi du, eta loko gauza simpliak, baina besteak esango nuke zenak eta grinak direla, pixkat hor zehatzen da moduan, ezta? Orduan, eta bueno, hori, mundu hori, eta mundu hori beko mailan matxino eta jende arruntaren baina gero zenbat eta gorago joan, orduan da kutsatuago dago. Orduan da gordinagoa da, eta ikusten da, gora zuaz, eta benetan da errege, eta baron eta bera, eta horiek. Orduan zera guztia, gizarte guztia hartzen duela. Eta gero, esan nuke beste kontu bat badagoela horrekin lotua, pixkat, esan detan komiki, tragiko eta espresionismo eta nabarmentze eta zuribeltz horrekin lotutakoa, badago efektu bat, adibide batekin azaldu nahi nukena, eta da, zaldi zuri eta beltzarena, azkenean azalean bertan zegoena hasieran, eta hor esaldi batekin orotzen da, latinezko esaldi batekin, eta hor plano batean hori da, zaldi beltza eta txuria beirategitik ateratzen dira, lehenengo horra agertzen dira, eta bukaeran konturatzen baldin baseate, ana idean. Azkenean borroka bat dago, bilen artean, zurian eta beltzaren artean, espare ez dut esan nola bukatzen den, baldin badu, baina tartean, esatezu, lehenengo hori da beirategiak noski estilizatua dira. Orduan hori enblema moduko bat da. Hasieran, pixkat erdiaroarekin, da, bueno, arte romanikoarekin eta bakoekin, nire Iñaki aldekoa nire lagunak arrasto bat bilatu du nondik etorri zitek hori naiz alako detektibea, baina 12. mendeko zera bat topatzen du, Elizarrako kapitel batzutan eta hori. Bueno, kontua da, holakoa dela, hori nolabait esateko simbolo eskematiko bat dela, enblema artifizioa dela. Eta joaten baldin bagera beste puntara, zaldunbien arteko borroka gertatzen denean, xehetasun piloak oso luze, ematen du kamara geldian, eginda dagoela, eta orduan, xehetasun guztiak baten zaizkigu, mugimenduanak, zaldiak eta hori, azkenean nolabait esateko bien arteko zera bat dagoela batera. Dago, nolabait esateko realismo edo grafikotasun zera bat, bizi bat, ola irudikatu dezakeguna gertatzen, eta beste bat da, nolabait esateko estilizatutako gauza kasi hieratiko zera bat. Da normalean, dator lehenengo hieratiko hori, geldi hori, eta gero bizitza hartzen du. Eta nolabait esateko teknika guztiz errealista zeman da. Oso zehatz eta hori. Bueno, eta beste bat ere bat dago, eta da beste bitasun bat, bitasun pila bat dagoela, gogortasun primitibo hori agertzen den, lehenengo planoan gertakizunetan agertzen den gogortasun primitibo hori, eta gero personajeen, eta batez ere, personaje nagusien, barne gatazkak, agertzen dien barne gatazkak, kezkak, zalantzak, eta manbu horiek, esango duke gaurko gure mundu postmoderno kasi horrekin lotura dutela. Orduan, tirabira hori esango duke denbora guztian dagoela, panpina baina gizakiak. Eta nolabait esateko hori alde batetik, gaurko postmoderno eta gizakiaren berezko, esango duke, betiko kontu batzuekin. Heriotzarena eta beldur atabikoak eta dabaz. Bueno, horrela, hori, panpin eta gizaki, hori, beti erekoak direla, eta hemen pixkat zehatzeatik ehanduk eintzuen moduan aurretiko gure tradizioko material guztiak erabiliz, esango nuke berak latinez jarritako fugite horren latinezko hori bezala izan zitekeela refranes y sentenciasetik ateratako esaldiren bat. Eta baterako hemen bat daukat, zematuok gehiago hortzituak baino. Alegia, mehatxatuak gehiago ehortziak baino. Pizkar ematen du, mundu hori da. Eta hemen azkenian, hori da, ematen du bakea duten bakarrak, hemen ere topeten ehortziak direla. Lurperatuta daudela. Eta mehatxo izatea behar bada okerra dela. Bueno, orduan,
auzi horrekin bukatzeko, nik esango duke laburtuz, novela bera da genero modernoa. Eta orduan, ez diola jola nun kokatzen da, denboran eta lekuan. Eta orduan berdin dio, zientzia fikzioan egon diteke, 32. mendean. Horre ez du ezer aldatzen. Uste, falazia bat dela, agertzen den mundu hori zarra izatea, eta novela modula, eraikuntza hori izatea, ez dakiz zer esan. Horre ere behar bada klasiko jarri gendunean arrisko hori bagen dut. Zer batzuk klasiko zarra ulertzen dute. Baina, bueno, esan nahi dut horrek ez duela zenerik. Nire ustez hor, hau aipatu nahi zuet, zer uste eta adierazgarria dela, nena hasi naiz, nik enduen ezautzen, eta oker espanago geroztik gogoratu espalima zaio, Angelek berak ez zuen ezagutzen, hain zuzen ere otopeteri buruz, bere garaian gainera. Egindako azterketa edo luze xamar bakarra. Iñaki Aldekoak egindakoa, liburu hontan bilduta daude, Mendebaldia eta narrazio gitza izenpean, uste deskatalogatuta dagoela, eta, bueno, hemen oabakoak eta otopeteri buruzko zera bat. Esan ezkera enteatzen, bat egiten du lan bat, eta beste ezkera enteatzen. Da, nik ja neria bideratuta neukanean pasatu zian, da hor ikusi nuen pixka bat, eta Aldekoa sugeritzen du, badagoela nolait eso, tirabira bat, eta ez dakit esaten duen estan konpontzen ozen bateraino, Walter Benjaminek eta besteak ere aipatu dute, nolait esateko errelato klasikoaren, alea kontakizuna, persona baten kontakizuna, eta eleberri generoaren artean. Iska kontrajarria balira bezala. Nik hemen nire ustez, berak erabiltzen du hemen narrazio gintza jartzen du, eta, bueno, uste terminologikoki probleman bat dagoela, eta nik esango nuke auzia horre zarra izatearekin batera, beti dagoela, eta hori, nolait esateko, hizkuntza bakoitzak kartzela bada zentzu batean. Eta ez daukagu guk, ez ingurukoek ere, ez daukagu inglesez egiten da bere hizkuntza, novel eta romance. Eta hor oso ondo berizten dira. Romance dira, nolait esateko, fabulazioak, lehengo ipuietatik, elementu fantastiko onditezkenak, estilizatuak izaten dira, eta novel izaten dira pretensio mimesis egiteko pretentzioa dutenak, ez? Bizitza, nolait esateko, bere horretan, bere xetasun eta bere zerarekin, ez da? Orduan, uste, badagoela ze horretan da batzuentzat romans direnak, esate baterako, atxagaren bia nahi, zan, garai batean, novela batetik gertuen zegoen haren obra. Baina luzerari bakarri behiratzen bali badio, deitu izan zaio novela, baina garbi dago ezaugarria diela ipuin baten antzekoak eta hori, ezta? Orduan, generoen kontu hori dago. Eta ematen du, novela mimetiko, novel deitzen den horretako baldin bada, estela, batzuentzat estela, benetako novela. Da, nolait ez dugu ipur luze bat edo. Nik uste, hau dela, garbi dago, romance klasekoa dela. Ez daukala pretensio, nolait esateko, egiazkotasun pretensio zera hori. Eta, gero esango nuke, eta, nire ustez, lorpenik handiena, lehen esandakoaren hildotik, da bila kombinatzen dituen. Alegia, fabula hori, zer gertatzen da, historioa da bat, baina gero, lehen esan detan moduan, zaldunaren da bestearen artean eta hori, instalatzen gera mundu horretan, eta ematen du mundu horretan gaudela, eta xehetasun piloa dago pertsonajei buruz, gertaerei buruz, elkarrizketa sinizgarri, eta mundu mimetikoki sinizgarri bat, mitiko kontua da, antzinako izan da ere, eta hori. Orduan, uste, aurriritzia dela, bi postura horien artean bati ematea baliro hondiagoa. Bilatu ditezke, idazleen artean guztiz, romance estilo hori egiten dutenak, txastia, eta lokal bino ez ezateatik, italiako asko, eta gehienetan olako egite dituztenak. Inork ez dio esate batako, el baron rampanteri edo,
ez dio ukatu nobelatasuna, ez da? Bai, gure artean esango nuke, nobelagile Nobel beti egiten duna, laburra lanian ere, batez ere, azkenekoetan igual gehiago dago bestetik, baina Zaizar Vitoria dela. 11 pauso bat ebartzen balin badezue, kasi fetitxismo oraino iristen da, objetibo izateko zera bat. Liatu inaiz pixka bat, baina ulertu baldin bada, konforme. Tituloan jarri nuen, momentuan behartzen, eta irudimen orojalea, eta hemen lehenera aipatu dut pixkat, eta nik badokat irudi bat oso labur esango dut, ez da aspaldikoa da, baina Yellow Submarine ikusi baldin bazen duten Beatlesen marrazki bizinetako zera bat, orojalea ulertu lehike, aldekoa ikusten duen bezala, hau narrazioa baldin bada, ez da novela, jaten dio narrazioa novelari edo alderantziz, eta ulertu lehiteke modu askotara, ez da? Baina nik ulertzen dut, batez ere, eta bera aipatu da, novela zirkularra dela, zirkulartasun horretan, esango nuke, oraingo fisika azkeneko ezeratan, aurkikuntzetan ematen du, Penrose arrazoia ematen nahi diela, eta Big Bang famatuan oain arte esaten, ez dakigu ezer, Big Bang gertatu zen, eta hori. Baina badirudi, Big Bang etengabeen hipotesia pixkat indartu edo sendotu indala azkeneko bolara. Eta esango nuke hemen ere bukaeran hasiera gaudela, unibertso bat eraiki da, erakutsi digu bere titiribundi hori, idazleak, zera, gorri ikusi dugu zehatzen da. Egokia zan, nako balizioa ez? Hori, ematen du, azkenean Batisto beraren jokutri horietako bazala. Hemena ikusi dezue zerbait, oain ez dago ezer. Yellow Submarine, niretzako da hori fundazionala da, irudi tera ez dakit logoan dezuen, agertzen da, submarinoan dihoazen da, urpekontzian dihoazen dian, agertzen da monstruo bat, holako trompa bat duena, hauaren ordez, holako trompa bat, eta azten da xurgatzen, paretik pasatzen dena. Nauta, pikte, txik-txik-txik-ta, submarinoa ikusten duenean, submarinoa fuera, gidola gelditzen da begira, txumpatzen dudana, gelditzen da pantalla bera dana txuri. Hola begiratzen du, buelta baten dio trompari, eta bere burua iristen du. Hori izan liteke, apokalizia eta bukatzen da dana, baina ez noski. Hori gertatzen danean, atzera, lehengo mundua agertzen da, beste modu batera. Orduan, uste hori ere badagoela. Pixka bat, hemen zentzu horretan, noet ez irudimena indar sortzaile eta suntzintzailea da. Eta hori izaten da, azkenean personajek eta historiak eta indestiak eta berak altuena egin du personajeik eramateko eta ze espero du irakurleak. Novela bada, novela moderno bada, zer nahi du? Jakitea, zertan gelditien personajea, hortako ikui tradizionalak irakurri ditzala. Hemen magia zera bada, eta orduan etorri zean bezala, eta nahi balin badezu, zeu sortu beste Big Bang bat. Zezuk ere irudimena daukazu, eta irudimen horrekin, hor eman zaizkizun elementu horiek ez dute iste alderantziz, lan irekita dago, eta orduan egin zazu zeure novela. Ezta? Bai. Uste dut hori, alde hortatik ere, erabat lortuta dagoela, hori, irekitasun hori, frustragarria izan diteke irakurle esango duke xaloegiarentzat, pentsatzen balin badu azkenian novela ikui zera bat dala, baina, eta esango duke gainera, bai, gauzak ikusten da, azkenian zertara bandiran. Doan, dihoazen lekura, utxetan. Eta hori, ambiguotasun hori batzutan, ez da ulertzen ez da gizien, azkenean da polisemia bat, polisemia zehaztu bat, esan nahi bat, baina gehiago hartu dezake eta hortan dago gero irakurlearena. Eta hori, gainea, ez bakarrik, ez da akatsa, baizik ezinbesteko baldintza da. Azkenean horrek funtzionatuko badu, alegia irakurleak ere parteren bat eukiko baldin badu, novela.
Hori. Bueno, eta hemen, ja, bukatzeko, ez da nola nabinen, segurasko pasatuta ja, baina hemen egin dut oso gauza ausarta, esan, irudimena aipatu eta irudimena elikatu beharra dago, hemen aipatu da aurreko tradizioaren kontu hori eta abar, eta hemen egin dut ja galdera letra gutiekin jarrita dukat, ze behar da, hola, Gorbin esan da, otopete idazteko. Eta ondo bidean irakurtzeko ere, kiskat, ez da? Bueno, jarrita dauzkat, 3 gauza. Bat, asmoa eta jarrera, batetik. Itxuan eta utxean, alegia, sinistu behar da, planteamendu xelebre honekin, alegia, erdia horra jun eta horrekin, norabeitera iritsiko zea da, nahiz tartzian ez jakin. Zertan nahi zean, ez da? Bale? Eta gertatu lehike, ezertara era eskutia. Ez zentzu hontan, alegia, atzera utxera, baizik ez topatzea biderik. Eta hortan, iberda, ekin eta ez etxi. Jarrai ez esateatik. Etxe hontan. Gero materiala. Hemen, usteet importantea da, aipatu da, baina ez da, berak aipatu zuen bezala, iztegi orduan, autoridades iztegi horretatik hitzak eta lexiko eta hori dana, tradizio guztia, demostratuta dauka, handuk, hori ez beste liburu askotan eta hori dominatzen duela, eta hemen, hola pixkate, neuk ere, metaliteratura pixkate ginaz, esango nuke, Euskal Herriaren jakintza, asko ere famatu da, hemen dala, Euskal Herriaren historio jakintza, oso bat. Zorionez, ez han bezala, esaldi zerak eta sartuta, baizik historioan integratuta. Eta uste horrek bi aldetatik duela, batetik gustorago irakurtzen dezu, proiektzatuta dago, eta era berean efektua ere azkenean memorian eta hobian. Beraz, ez dut uste asmo didaktikoa nagusi danik hemen, baina hori badago, eta hori jakin behar da, eta gero lehen esan deguna, eta gero probetxua ere irakurriak aterako du oihartzun horiek dauzkan neurrian. Batzutan, euskalkitik bertatik edo hori. Alegia, hiztegietan eta letrazko hilogietan daude, hitzak eta gauzak, ez da? Eta orduan atera inberdia. Zera Pedro hori datorren urterako, urtero esaten dio gauza bera, baina esan diot hemen irakurketatan falta dela lapitz, bizaindu euskaldunen bizila, niretzako euskal prosarik onena duen liburua, eta hemen ere irakurriko izu eta ezin dut saiestu. Zera hori bera nola bizitzara ekartzearen letra badago esaldi bat, eta garai bertsura, kartzen eto hemen bai errenazimentuen hasierak gaude, justu, Inazio Goriolakoaren zera dalako, eta irakurriko izu eta pixkat ikusteko hau ere otopeteko gidua dala bere horretan. Eta Ekibarreko jauna zaldiratik gainik badoa simistaren pare. Gaua da, Loiola inguruan, trompeta batek atzartzen ditu oihartzun lokartuak. Oihartzun lokartuak atzartzea. Nor heldu ote zaigu tenore hontan, arrotza noski. Eta hirugarrena behar dana da trebetasuna. Alegia oihartzun horiek ateratzeko, eta hori, behar dala ofizioa, eta garbi dago, berez, nire inuzentzia, pentsatzen nuen, denbora gehiago geneukala, eta pasarte bat neukan, gustatzen zait, beti eskolak eman ditudanean ere, esatea, hau da inguruko rolloa. Baina, kontua testua da. Orduan testua pixka komentatu nahi nuen, ez dugu astirik, baina, hor ikusi behar da, batetik, liburuaren beraren montaje orokorra, makro egitura hori, eta gero pasarteak nola egituratuta dauden, atalak eta pasartiak. Benetako lana, idazlearen ofizioari dagokion lan hori, eta gero elkarrizketak, hemen ere nola egiten da elkarrizketa bat sinizgarria mundu horretan. Hori. Eta kasu honetan gainera, trompetaren kontuak inari geranez, jotzailea bera da, kasu honetan, trompeta. Batisto berak dio,
turuta jokodik hori ikusten ari den bitartean. Beraz, turutaren kontu. Bueno, eta trebetasunarena esan edet gaina garantiarik gabe. Badago referentzia bat, polita dana aukera baldin badezue, igual ez da erresa, baina Mankiewiczen azkeneko filma, espaldian datea zana, erderaz La Huella izena zuena, behar bai ikusitauko zue batzuk, Slud, 72koa da, eta bueno, baditu paralelismo batzuk, pero ez da zirkularra hura, baina bi personaje dira, maskaren fokua dago, panpina mekanikoa daude, antzerki, badia elementu batzuk, agia puntua nola dauna, gero bi mundu oso desberdinak dira. Vale, nola noa, ja oso pasatu da. Vale, venga, minutu pare bat bai? Jon Etxaideren eleberriak aipatu izan dira, eta hau bai aipatu nahi nukela, Jon Etxaideren eleberriak aipatu dira ortopeteren aitzindari edo modula. Uste hemen oso tipikoa den beste falazia bat gertatzen dela. Etxaideren novela historikoa dira. Ortopete ez da novela historikoa inundik ere. Orduan, zer da? Agertzen diren munduak, baina Etxaidek novelatu aurretik ere, hoie direla gure tradizioko eta gure historiako elementuak. Osea, materiala da, bai, Manterizon arteko, Oinaz eta Gamboa, Etxaun, bai, hoiek. Eta orduan, osea, alde hortatik behar bada baita ere, ez dakit, iztegi, estilo, zeozetan egongo da, baina bestela ez dute zerari. Hori, noski, Etxaideri inolako meritu ikendu gabe. Etxaide, berak bakarrik, basamortuan, berak asmatu zuen osorik zera bat, genero bat, novela historikoa gure artean, ikaragarri. Orduan, hori, Alostorrea, Begia Begitruk, hor bastarret bere terretxe da, protagonista, Gorrotoaleko aide nagusien arteko, horiek ere, baitu gure munduan, eta horietanak etorri da. Joana Joan, Etxaun Topet. Eta Etxaun Topeten zera baneokan lehen aipatu dudana, Etxaunetik Etxaunera pasan da, Etxaun Topetetik Etxaun Irurira, hor badago, eriolatza gilantzen ari biz, dolirik gabe orain nitarat. Irakurtzen balen zuen letra ematen du, Topetaren laburpena dela. Hori bera da, denen historia, erioak bardintzen, handi txipiak, zeren ilusionen bat bera da. Hori, lirren gaineko gure pasazia. Eta gero, gehiago jauregiare agertzen da. Ene jauregi parekabekua, hi altzatuz banian fiartate. Hori, hortik, pizkat, egin ere joko txoa, askarreikot, hortik pasatu daitezke, Etxaun zarra, Joana Joanen agertzen dena, Topet, Pierre Topet, oso famatu izan zen romantizismoan garaian. Romantizismoentzako, zera hori, Euskal Wertherren entzeko zera bat, eta ezaguna zen, eta ara nun, topatu nuen, ontan nahi nintzela, Bon Xamiso, ez da inola esaten dan, Adelbert Bon Xamiso, esaten oso zaila dan, eta Schlemiz, zera hori historiak kontatzen dituenak, alegia itzala galdu zuen tipoaren historia, handuren kulturetako bat, horre egin zuen, behitu, egin zuen poema bat dauka, Etxauni buruz. Eta, bueno, gurean beti bezala, batzutan ditzen da, kexu, bestetan, ez dakit, 3 modutara agertzen da, segundun behiratzen dezu. Wikipedian daukazue, nahi balin badezue. Eta hau da, zatitxo bat bakarrik ekarri dut, ia ala ni izanen garenez, hortzeko putreen mantenuma. Honek ere ematen du, material egokia hortarako. Bueno, esan detan moduan, Etxaun eskualdunaren kexua da, poesia horren titulua. Eta hori, orduan, esan dut, honekin bukatu nahi dut,
gero badaukat beste gauza bat elkarrizketan hasten bali magera sartuko eta da polemika sortzeko, baina nik niriak esan egin dut, bere euskan hemen aipatzeko hori, bere terretzen kantoria, baina esango nuke itzala aipatzen da horretan, itzali gabeko hori ere Anduren personaje tipikoa da, eta bere metaliteratura jokoetan sarri agertzen dena, eta han itzalik ez, eta otoketen berriz itzaldantza. Batera eta bestera, esango nuke hitz horren inguruan antola litekeela elertzu diren literatura gintza guztiaren azalpena. Hitzalak eta hitz ahalak. Vale. Jarri dute galdera itia, baina baten bat animatzen bada. Nik pixkat xirikatu nezake kontua. Aurretiko galdera bat. Zautzen duzuenok, irakurri duzuenok, eta hori nola baloratzen duzue liburu hone bere garaian eta gerora izan duen eragina edo harrera edo hori, arrakasta maila. Neuri gehiago interesatzen zain dugu abena, baina nola bakidan fiskatola txaskarrilloa gehiago zatzen dela. Behar bat liburua gelditu da Euskararen inguruan, zuetan duzun bezala, historia eta hortan kokatua. Gaztaukan du, segur aski, horrein egiten baitugu kultua baliz bezala egiten du, eta kultua da. Baina uste dut, ana ere, ez ziren garaiak hortako, baina liburutan badela joko bat bezala. Irakurlea ere, Otxopetxeren kontzientzia agotzerat etortzen alden pertsonaia bat izan daiteke. Irakurleak ere bere galderak ditu eta bere bizia du, eta bere ironia du, eta halako miraila edo ispilu joko bat ere sortzen alda irakurlea 3. edo 6 kapitulu horietan, kapitulu batean edo finitzean, hor da, galderak egiteko eta prest jostatzeko berriz. Berriz parioa egiteko, eta aldertaik iduritzen zait, behar bada hitzordu hutsegin bat izan dela. Berriz egiten dut, 80ko hamarkadan etzen girolik hortako, behar bada orain horako liburu bat ateratzen balitz, badira gazte parasta bat, interesatuak direnak rol joko horietan eta Ameriketarik etortzen zaizkigunak, Inglaterratik eta beste egetarik, rol jokoak, nobelak egiten dira iragan hipotetiko batean, edo etorkizun hipotetiko batean, berdin dena azkenean. Eta uste dut, orain, publikatzen balitz, berriz, lehen edizioa egiten balitz, eta sortuz horren inguruan alako kakotxen artean morbo bat bezala, rol joko horien hori sartuz, behar bada beste molde batez irakurtzen ahalko ginukela novela hori. Talde hortaik, uste dut, interesgarria egitekeela ikustia ze egia, zen ongi egiten oso galdera horren egitea. Zenta egia da, denboran publikatu zelarik, kritikak eta ipamenak bakarrik hizkuntzaren inguruan edo gelditu zirela. Eta askotan, denbora haietan, literatur erseinak edo kritikak hizkuntzaren inguruan gelditzen ziren. Zenta, mamian edo gaian sartzea, pixka bat, nola egan, arriskutsua baitzen ere. Denborak izan dira, ez hain
ez zain eresak literaturarentzat. Orain ere ez dira eresak, baina jane dut idazlearen libertateare buruz. Eta hemen novela duntan, eta hortako egiten dut dela behar da orduan hitz ordu egin bat bezala, novela duntan idazlearen libertatea bete-betean ikusten dugu, eramaiten gaitu, eta guk bagoaz idazlearekin bere historian sartzen gira, pertsonai horietan guzietan gorpuzten gira, eta intzina bagoaz horregin, eta bakotxak hartzen du novela duntan nahi duena, interesatzen zaiona, batzuei interesatzen altzaien eri bezala ezagun pertsonaia femininoak, beste batzueri bohameen egoera, errealitatearekin dituen oihartzunak novela hartan, historiari buruz, fikzioa ere, nola eraikia den, panpina, pin-pam-pum, panpina horiek, panpina egusianak bezala sartuak dira. Eta beraz, bada novela hartan gauza bat, irakurlearentzat, eta oraingo irakurlearentzat, eta oraingo irakurleak ez baditu errandugun bezala, erreferentzia hainitz, horako, hemen den tekstoan edo hemen diren elementuak ikusiak ditu Netflixen edo ez dakit ze katetan, beti bada erdiaro hipotetike hortarat eramaiten gaituen fantoma edo mamu edo zombi historio batzu badira eta kokatuak direnak ere realitate sozial batzuetan eta denak dira, eta hori da interesgarria, nik hori atzamai interesgarria eta kitzikagarria irakurle gisa da denak dira mirailak nola bizi giren gaur, nola bizi giren 80 hamarkadan, miraila irudi bat, eta horren susmatzea edo aurkitzea da zereginetarik bat novela honetan, izan liteke. Itxaro, gauza bat, aurrekoan Andoainen aipatu zen duen, eta pentsatzen duen ere esango zen dula, esan desunean oraingo irakurleentzat eta baliz, klasiko hitz hori kentzia komeniko litzakela, ez da? Ez saltzea jase hitzak berak pixkat irakurle gaztia edo lezakela. Miresten dut zure optimismoa, hori izan bigarren galdera. 25 urte, ez, optimismo, ongi, ez, nik ere nahi nutuen, nahi nioke dutxi, naizkero barruti pentsatu behar bada ilusio badela. Baina, esan, 25 urte pasatu diela, eta aipatu dituzu, nuen espero hirugarrena, baina horretan ere baninduan. Esan, 25 urte horietan, 3 maila hontan, esate baterako hauetan, hizkuntzarena bat. Ia, benetan aurrera inden, badago noen irakurlego bat, zuk esan dezun moduan, irakurtzea hain zaila ingo etzaiona nun historia jarraituko duen. Hortan aurrera indegun edo pixka normalizatu da irakurlea bera. Gero bestetik literarioki ere interesa esan dezun moduan hain olako gauzak ikaragarri daude, batez ere ikusentzunezko fikzioan eta bat, baina bestera ere bai. Eta orduan, alde hortatik ere, pixkat literaturaren beraren zaletasunak ere gora egin ninduen, 25 urte honetan. Eta gero aipatu zenitu garrena bai, eta pentsatzekoa da. Azkenean, zeharka justu aipatu dugun alegoriaren zera hori, gaia bera ere, edo interpretazioaren bat behar bada, garai batean gatazkatsuagoa izan zitekeela, oin den baino. Azkeneko hori seguru asko bai, besteetan ez dakitik. Hori esan nahi nuen. Nik irakurri dut, oin bigarren aldiz irakurri dudanean, batetik lehendik dakizu eta hori, eta pentsatzen nuen, behar bada igual ez eta azterik izango osorik irakurri dut, azkenean sartu nahi zera bat, eta nik ikusi dudana da, bere garaian inukan behar bada, liburuarekin izan nuen tratuen gatik, nuen ikusietan bezain ondo lotu eta naiz bakarra. Jende gehiago horrekin itzin dut, eta behar bada hori da, naturalago edo irakurtzen ote dugu noen, eta hobeto segitzen dugun benetan muntaia literarioa bera, historioa bera. Baina, ez da gero hori kopuruetan zer dan. Ez da gite, etik hemen izatzen nukela esan,
ez dira literaturzale benetak, hola, puruak, izango duke literaturzaleak, ez dira inbeste eta erdiak hemen zaudete. Zertan da, nik ere pentsatu nahi nuke hori, ez da, betzan maila horretan zehatu dala. Gero egia da, eta 5 urte pasata, gero klasiko deitu ez deitu, azkenean ez da gauza berri bat planteatzen dana. Hori polita da pentsatzea, espadego, ontsi atera eta marketing zera bat eginda, bestelako harrera izango teluken. Nire ustez ez zuen harrera alderantziz. Zan duke, prestigiozko liburua eta hori inguru zera horretan, literaturaren eta zean, esaten diat eskuekin itzintetala eta esagoak itzinteko. Eta, bueno, hori, nik uste gaur egun pixkat erresago litzakela jende gehiago gana iristea eta hori, baina, bueno, ez baitak. Ez hori izan, pixkat hori kontu linguistikoa, baten bat animatzen da, zoiz esatea. Ez dela triste dugu. Bueno, jarraituko provokatzen orduan. Beste arazo bat, nik hemen jarritan euskan, arrakastaren eragozpenak, bat hori izan. Zaitasuna, egosten zaion, hizkuntza zoragarria eta era berean, ojo, ez da jozen jentzat. Deneko infantzen zuten. Eta gero komertziala, eta komertziala nik uste gero eta gehiago, garbi dago, produktua ez dela literatura hoen, idazlea baizik. Orduan, idazleak gardu biografia ziozetan interesgarri, eta gero Angel izenak dioen bezala aingerutxo bada. Orduan, ze salduko dezu? Ez dauka biografia trukulento bat zehatzeko, ez da? Nik uste, hori, badago, komertzialki gaur egun gauza asko komertzialki, arrakasta izateko zerbait extraliterarioa behar da. Aurretik ezaguna izatea idazlea, horako zerbait, ez da? Nik uste liburuak bat duena komertzialtasun bat. Orain, bereziki. Orain, behar da, euskaraz hasiko dira, duen astean edo ondoko hilabetean, martxoaren 6an, egin behar dugu behardi bat Maili Peloti. Baduzunez entzutia, zientzia fikzioa izkiatu zuen. Larogeiko hamarkadan, maiatzeko taldeko idazle bat zen, duela bizpain urte zen duena. Eta basamortuan idatzi ditu ipuinak eta bi edabegi labur, zientzia fikziozkoak. Eta berak ere munduak irudikatu ditu, munduak idatzi ditu. Eta ez direnak bat ere gure eguneroko munduak. Hemen Otxopetxean agertzen den bezala, Otxopetxe irakurtzen dugularik, mundu bat da eta ez da gure mundua. Haina hala ere, edo iraganean edo etorkizunean, liburu horiek, eta maiatzen publikatu eginen dugu horako Maili Peloten obraren tomo bakarrean publikatuko dugu dena, poesia, ipuinak eta bi nobelak, eta horre ikusten da mundu hori, eta nola salduko dugu liburu hori. Ez baita egiazki, gusturik edo afizione argirik zientzia fikzioari buruz, baina iragan fikzioan eta etorkizun fikzioan, uste dut badela gara ere Euskal Herrian, eta jende irakurle multxu tipi bat bada, teksto horiek irakurri nahi dituenak, eta horien inguruan gauzak egiten dituztenak, zientzia fikzioan eman dezagun, iragan urte ondarrian, hemen Bilbon egin zen Ensemble Fest bat. Eta horre, talde txipi bat da, bena jende hordi biltzen diren guztiak, zientzia fikzioaren, fikzio mota horren, realitateari lotua ez den fikzio mota horren, nola egan, biziatuak dira. Biziarri maite dute, fanatikok dira. Eta uste dut, iragan fikzioari buruz ere, horako zerbait izan daitekela, baina orain arte, ez gira jostatzen, ez gira jolasten literaturarekin. Baina
hasiko girelarik jolasten, liburu hau bezalako novelak, neurri batean, fantzak bilduko dituztela, fanak bukanen dituzte, eta gaur egin dugun bezala, zatiak aztertuko dituzte, eta bakotxak hartuko du atal bat, eta horrekin, jendeak jostatuko dira literaturarekin. Eta hori, etorkizunean, behar da, nik uste dut, Euskararen honelako gauzak gertatzea, eder litekela. Behar da, amets bioso bat baizik ez da, nerea ere. Ikusiko dugu. Bai. Esango nuke, liburu hori data, eta asko laburtuta, igual, badakizera ezagutu dugu, batetik eskatzen da bera irakurraren aldetik edo irakurraren aldetik, kriptaren aldetik, ikulatariaren aldetik, olako aktu zuzena eta alegin bat. Eta gero, mota horrepe sortzen da bera ikara bat, baruko ikara bat. Eta nik esango nuke, gaur egun edo ja urte batzuk, ezaguarri horrek bio, norberaren aleginean, norberaren hartu emona, eta ikara sentitzea, ez direla oso ondo toleratzen. Ez pizkat hori da nire. Eta igual horrek eskena zutzen dut, zoski bat dira. Ez dire zuitzarrerako. Eta irakurri dut. Horrek nik ikusten dut besta bat, zuna gara esaten. Bueno, interesgarria da, baina bukatu behar du. Bihar berriro hemen zazpiretan.